Guztioi, neska eta mutil txikiak, David naiz, sake irakaslea, eta nirekin dago laguntzaile txiki bat, izeneko nor zara zu? Deitzen da, Angelina, zagu txikia, bai, Angelina da, bai, Angelina, esan kaixo guztioi, oso ondo, Angelina. Eta gaur hasiko gara, sake zer da, sake. Ui, pieza desagertuta daude, eta orain nola kokatuko dugu piezak. Pieza, hau deitzen da taula. Gogoratzen duzue zenbat lauki ditugu? Lauki zuriak eta lauki beltza, baina pila bat dira. Gogoratzen duzu, Angelina? Angelina, ez. Ez, zenbaki hartu zu gogoratzen, zenbat dira, sortzi, baina oso txikia zarete jakiteko hori, ezta? Zure anaiarrebei galde ezazue, zure gurasoai. Zenbat, sortzi dira, 64 lauki bai, zuriak eta beltzak. Eta pieza nola deitzen diren, gogoratzen duzue, Angelina? Zu badakizu, nola deitzen diren, kilikolo bai, txikienak nola deitzen dira, zer da hau? Hauek dira peoiak noski, peoi zuriak kasu honetan, peoiak, baina txarto kokatuta daude, oso bihurriak dira kasu honetan, jaietara joan dira, ez dakit, baina txarto kokatuta daude. Nola kokatzen dira peoiak? Bigarren, hemen. Eta zenbat peoi? Zuriak 8 peoi, beltzak 8 peoi. Bai, Angelina, ziur alzaude? Bai, 8 peoi, bai, 8 peoi. 8 peoi. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpita, 8 peoi. Bai. Onartuta dago? Bai. Gainditu dut? Bai. Baina, bai. Noski faltatzen zaite peoi beltzak, noski. 8 peoi beltzak. Bat, baina alderantziz. Zenbak eta alderantziz. 8, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi eta bat. Orduan, Angelina, guztira zenbat peoi daukagu? 8 gehi 8 zaila, ez da zaila. 16 peoi guztira, 8 zuriak, 8 beltzak, ados. Baina ez gaude, ez dago prest jolasteko, bai? Bai, hau txik dago taula, bai? Bai, desagertuta daude pieza, baina orain kokatzeko daukagu aukera. Errazena da, dira dorreak, izkinan bizi dira, bai? Dorrea, zaldia, dorrea, noski, dorrea, baina txarto kokatuta daude, bai? Bai, txarto kokatuta daude, bai, dorreak, izkinan bizi dira. Hemen, eta hemen, bai, ados zaude, bai. Orduan, eta dorre beltzak ere. Hemen eta hor. Zelan? Mutilak, neskak, ze? Errazoia dut, ondo kokatuta daude? Bai, izkinan bizi dira dorreak eta ondo kokatuta daude, bai. Angelina esaten du baietz. Bai. Nahiko. Baina beste pieza bat, noski zaldia, hurbil bizi da. Orduan dorrerekin oso hurbil, zaldia zuria, hemen, beste zaldi bat, hor, Angelina, ziur alzaude? Bai, Angelina, ziur dago, bai, noski. Dorrea, zaldia, bale, noski, eta beltza faltatzen, noski. Zaldi hemen, eta hor. Baina piezak ez daude, zer faltatzen da, nola deitzen da, pieza hori oso bitxia da, bai? Da, noski,
nola deitzen da? Pieza mota hau. Pentsa zazue. Peoi bat alda? Ez, oso handia da, bai? Erregina, ez dut uste. Ez, da alfila, hau da, alfila. Bi alfil dugu, hemen eta hemen. Eta noski beltzak ere, bai, bi alfil, bai, Angelina? Bai, bi alfil, hemen eta hemen. Bueno, prest gaude hasteko partida. Ia, baina ez dago prest. Orduan, pieza garrantzitsuenak faltatzen zaigu, baina pieza garrantzitsuak, Angelina, bai, baina ze pieza dira horiek. Erregea eta erregina. Eta orain korapilotsua da, bai, jakiteko non kokatzen dugu piezak, erregina hemen, hor, non kokatzen dugu? Ondo dago bat eta bestea okertuta, txarto, ez dago ondo. Ba, gogoratzeko, erregina beti dabil bere kolorean, hau da, erregina zuria, Angelina, lauki zurian, erregina beltza, lauki beltzan. Bai, ados zaude? Oso ondo. Bale, eta faltatzen zaigu erregea, noski. Errege beltza hemen, errege zuria. Hemen ez, hemen. Eta peoia. Bueno, pres gaude jolasteko, bai, Angelina, bai. Pieza guztiak kokatuta daude. Eta guztira zenbat pieza daude? 8 peoi, beste 8 piezak, 16 piezak. 16 piezak zuriak, 16 pieza beltzak guztira dira 32 pieza, bai? 74 lauki, 32 pieza, baina zenbaki horik oso handiak dira, zuretzat, momentu zutxiko dugu. Azteko pres zarete? Zaudete pres azteko? Ba, Angelina, pres alzaude azteko partida bat, Angelina esaten du baietz. Orduan, eginda. Pres gaude azteko partida. Baina hasieran nola mugituko dugu piezak? Alfila errapatuta dago, ez dauka mugimendurik. Erregina errapatuta dago, ez dauka mugimendurik. Angelina, hau da ondamen bat. Nola konponduko dugu? Askatasuna behar dute pieza, baina hasieran peoiak noski. Peoiak mugituko ditugu askatzeko piezak. Taka, pausu bat. Eta orain, nori tokatzen zaio, noski txandaka, tokatzen zaio, Angelina, nori tokatzen zaio, beltzari, noski, txandaka, orain beltzak. Taka, bi pausu, oso ondo, eta orain, alfila mugi dezakegu, adibidez, egin dezakegu, diagonalean, taka, jake, bai, zergatik da jake, zer da jake, zer da hori? Zergatik esaten dugu jake, Angelina? Errege beltzak orain arriskuan dago, bai, hor dago koska, arriskuan badago erregea, esaten dugu beti, jake, hau da jake, zergatik arriskuan dagoelako errege beltzak, kasu honetan, bai. Orduan, salbatzeko erregeari, zer egin dezakegu? Horrela dezakegu peoia, bai, eskudo gizan jarriko dugu peoia, bai. Eta orain adibidez, erabiltzen badugu saldia. Saldia mugituko, mugituko dugu saldia, baina saldia nola mugitzen den, hori ez da hain erraza, Ele gizan mugitzen da, bai? Ele gizan, jauzi egin dezake, eta pieza gainetik, taka, saldia. Bai, onartuta dago mugimendu hau, ala da trampa, ez da trampa, bai? Onartuta dago, bai, Angelina, bai. Saldia mugituta dago. Baina orain beltzaren txanda da, eta arriskuan aldago
gure alfila, ala ez. Beltzaren txanda da, zer egin dezake? Susmo bat dut, zer gertatzen zaio alfilari? Ai. Ba, peoiarekin, beltza jan dezake alfilari, ñam. Nola? Zer da hau? Ba, jateko diagonalean mugitzen da peoia, zuzena mugitzeko, baina jateko orduan, makurtuta, diagonalean mugitzen da, bai, onartuta dago, bai, zoritxarrez, alfila desagertuta dago, eta, bueno, ez da larria, baina, bueno, orain, zurien txanda da, zer egin dezakegu, gure alfila harrapatuta dago, eta askatzeko, Angelina, aurreratu behar dugu peoi baten, baina ze peoi, noski, hau, peoi hau, askatzeko alfila, bai, gustatzen zaizu mugimendu hau, vale, ederto, noski, eta orain alfila, beltzak erabiliko du alfila diagonalean, diagonalean mugitzen da, zer da hori, mugimendu hori diagonalean, hau da diagonala da hori, bai, diagonala, alfila mugitzen du diagonalean, bai, noski, bai. Eta orain, arriskuan dago gure zaldia. Eta mugitzen badugu zaldia, hobeto, bai? Angelina, mugituko dugu zaldia? Zergatik esaten duzu ezetz. Baina, zaldia dago arriskuan. Mugidezakegu zaldia salbatzeko. Ezetz esaten duzu zergatik. Nik mugituko dut zaldia. Zer gertatzen zaizu, Angelina, zergatik? Erregina galduko genuke, nola gelduko, ai, alfilarekin, ai, zelako ondamen, noski, arriskuan zegoen erregina, Andrea, eta orain galdu dugu. Pieza guztiak ez dauka balore berdina, erregina pila bat, 10 puntu edo balio du, ai, gutxienez jango dugu alfila. Nola jango dugu alfila? Arriskuan dago baina norekin? Erregarekin. Pausu bat, eta jango dugu zaldia, ez da negozio ederra, Galdu dugu erregina guztia, zenbat balio du erregina, 9,5, 10 puntu, eta berreskuratuko dugu 3 puntu alfila, negozio ez da oso ona izan, baina bueno, tira, nire errua izan da, galdu dut erregina. Bueno, orduan orain alfila erabiliko dut, Angelina, ez zaizu gustatzen mugimendu hori, zergatik esaten duzu ezetz? Ai, akatzelarri bat sartu dut berriro, hanka sartu dut, Bai. Konturatuko, ai, nire zaldia, ai, begira esazue, diagonalean, jan dezake peoia, eta nire zaldia arriskuan zegoen, eta nire zaldia galdu dut. Ai, oso traketzen naiz, ai. Bueno, berreskuratuko dut peoi bat, bai, peoi bat, nola berreskuratuko dut peoi? Alfilarekin jan dezaket peoia? Bai, noski. Angelina, zer pentsatzen duzu? Nahiago duzu peoiarekin, bai? Bai, noski. Alfilaz gain, berreskuratzeko daukat peoia, bai? Orduan, bueno, sosketan irabazi du peoia, eta ñam egingo du peoi zuriak, bai? Angelina, bai, txikiak, goze dira, bai? Ai. Eta orain, nola jarraituko dugu partida? Beltzak ere egingo du? Zaldia, guk ere zaldia, erdirantz, eta orain, ai, galdu dugu peoia, ai, zelako akatz sartu dut, hanka berriro, ai, peoia, bueno, lasai, ez da, bueno, ez aserretu, Angelina, zer egin dezakegu? Beste peoi beltza arriskuan dago, jan dezakegu peoia, Angelina? Esaten duzu? Baietz? Bale, ederto, jango dut peoia.
jango dut peoia. Ziural zaude, Angelina, ui, Angelina, gure zaldia arriskuan dago, ai, hanka sartu dugu berriro, zergatik, beltzaren txanda da, eta beltzak, ai, zutabean arriskuan zegoen zaldia, agur zaldia, goian bego, bueno, gutxienez jango dugu bere zaldia alfilarekin, ñam, diagonalean jaten du alfilak, bai, Angelina, bai, benetan, baina zoritxarrez, ai, beltza, jango du gure alfila, ai, arriskuan dago peoia horretatuko dut, Angelina, ziural zaude? Ezetz, zergatik ezetz, akatz larri bat izan da berriro, bai, benetan, ai, zelako, irakasle traketxa, ai, Angelina, zer gertatuko da? Ze pieza dago arriskuan? Gure dorrea? Esaten duzu, gure dorrea arriskuan dagoela, konturatuko da, beltzak, ai, gure dorrea diagonalean jan du erregina, eta horrez gain da jake, ai, zelako ondamen, arriskuan dago erregea, arriskuan dago, hau da jake, xake, baina arriskuan dago, xake matea, amaitu da partida, Angelina, pentsatzen duzu? Amaituta dago partida, ez dago amaituta, mugimendu bat besterik ez dugu, baina, bai, mugimendu bat besterik ez dugu erregearekin, orain ez dago jake, orduan zer, ondo, zergatik ez. Ez dago ondo, ai, beltzaren txanda da, nor dago arriskuan, ai, dorrea, galdu dugu dorrea, beste 5 puntu galdu dugu, ai, ematen du aproposa txarto jolasten ari garen, baina ez dakit, ai, zelako, ez dakit, horreratuko dute peoia hau, ai, jake berriro, ai, Angelina, ai, galtzen ari gara, Angelina, jake, xake, ba, bueno, aurrerantz, zelan, nola dabil partida, galtzen ari gara, bilusik erregea eta peoia bakarrik, ai, Angelina, eta orain zer gertatuko da, ai, jake dorrearekin, jake, ai, eta orain zer da hau, beste jake bat, benetan, hau, ia da jake mate, baina, bueno, ai, oso txarto jolastu dugu, baina bitartean ikasi duzuen nola mugitzen diren piezak, eta orain mutilak eta neskak, ez dut esan, baina zergatik ezin dugu erregarekin erregina jan, Angelina? Erantzuna gogoratzen duzu? Bai, Angelina oso jakintsua da, Bai, erregarekin ezin dugu erregina jan, norekin dago babestuta erregina beltza? Ikusi duzuen norekin babestuta dago erregina beltza? Ba, zutabean babestuta dago dorrerekin. Eta horrezagatik, galduta dago partida. Eta kasu honetan, partida maitzeko, partida normal batean, eskua, eta partida ona esan, zorionak, eta amaituko da. Baina hau da froga bat, ez da benetako partida bat, azkenean, eta errenditzeko, esango dugu, agur guztioi, mutilak eta neskak, eskerrik asko ikusteagatik bideoa, David eta Angelina gara, eta beste bideo batean berriro ikasiko duzue mugimenduak, eta bueno, aste hon izan eta ikusiko gara. Agur!